Naiz irratian, bigarren kafea. Ufa, hau astelena. Zeba. Guztakit astelena, igual ditxarra. Hau ez da astea asteko modurik onena, Jesus, goibet lago gure inigo. Kriston astelena hauka. Hori ba, egiten gako dugu biloa betzeko ez da? Ba, a ber, izkatu eta jolastu aldugu, ez? Esaldi bateko azkeneko itzalekin urrengo esaldia hasi behar da. Bai. Vale, zautzet, bai. Hau ez da gauza modernoa eta nik ez zautzet, bai. Vale, efemerekin ingo dugu. Bueno, ba, hori ba, hasi zu. Gotareneko esaldia eta jarraituko zaitut. A ber, zen honi emozio pixka bat eman. Gaurko unez, 1945 UNESCO sortu zen Londresen. Hezkuntza, zientzia eta kulturarako nazio batuen erakundea da UNESCO. UNESCO gizateriaren ondari izendatu zituen Habana Zaharra eta inguruko gotorlekuak. Hiria sortu zeneko 1960 urte hurrenean. Hau da, 1979ko azaroren 16an. Gaur egun 2 milioi biztanleko metropolia den arren, bere alde zaharrak monumentu barroko eta neoklasiko nasketa interesgarria gordetzen du. 80ko hamarkadatik antzinako estiloa berreskuratzeko lan handia egiten ari dira Habanan. Habanan Fidel Castro eta Hugo Chavez presidenteek pertsonaia historiko baten omenezko estatua aurkeztu zuten. Badakizu zein den pertsonaia hori? Simón Bolívar. Simón Bolívar. Vale, Simón Bolívar, askatzaile edo El Libertadores izenez ezaguna, Latinoamerikako herrialdeak Espainiar imperioarekiko independentzia lortzeko prozesuan bultzatzaileetako bat izan zen. Venezuelako eta Kolonbiako lehendakari izan zen, Peruko askatzailea eta Boliviako presidentea. Eta bere arbasoak hemen jaio ziren Bizkaian. Bizkaian dagoen Ziortza Bolivar herria, nahi zuzen ere. Herri txiki hortako Simón Bolívar, el viejo deituriko gazte bat, 14. mendean Ameriketara joan zen. Ziortzak Bolibarko baserria utzi eta bere etxe berria eraiki zuen Venezuelan. Venezuelako gobernuak Ziortza Bolibarren, Simón Bolibarren oroitarri bat eraiki zuen. 1927 urtean eta 1950ko hamarkadan askatzailearen familiaren jatorrizko herriari omenaldia egiteko, eskolak eta frontoiak eraikitzeko diru laguntza eman zion Ziortza Bolibargo herriari. 1983an Simón Bolibar museoa inauguratu zuen Carlos Garaikoetxeak. Bai ba, Garaikoetxeakin hasi behar deturrengo zen. Garaikoetxea. Garaikoetxearen Hor nun bait. garaietan Eusko Legebiltzarreko legebiltzarkidea izan zen Iñaki Anasagasti gaurko egunez jaio zen. Venezuelan gaina ikusten dena lotuta. Ba, ospatzen ariko da, seguro, 73 urte gaur. Hombre, barkatu, gaurrekin jarraituko zu, baina ospatzen ez, dakit nik uste Anasagasti aspaldi Venezuelako giroarekin ikaragarri ozpinduta eta ipurterreta da bilela. Ez da ospakizunetarako giroa izango da. Baina bere urte betetzeguna da. Ja, baina... Venga, gaur, jarraitu gauritzakin. Bueno, Leopoldo López Espainiati dauka uste dut. Bai. Albert Rivera kanta ez, online da. Azaroko 28. Aitzimar du inoiz, Albert Rivera kantolatu duen movida hortaz, baina hori ez da izango gaur. Ez da izango gaur, bai. Gaur. Gaur. Zure hitza. Ba, gaurko egunez Jose Saramago jaio zan, idazle, novelagile, poeta, antzerkigile eta kazetari portugaldarra. Literatura Europarreko egilerik garrantzitsuenetarikoa izan zen. Politikoki ere oso pertsona aktiboa izan zen. Ateoa, komunista eta eskortzat definitzen ban bere burue. 1988an jaso zuen literaturako Nobel saria. Saramago. Saramago. Nobel saria, hitzarekin hasiko naiz ba, hitzekin. Nobel saria jaso zuten Henry Taube Kanadar kimikaria eta Daniel Nathan estatuatuar mikrobiologo eta sendagileak gaurko egunez hil ziren. Ez da egun ona zientzialarientzat. Itzaienak tokatzen zaizki. Zientzialarientzat. Bale, zientzialarientzat ez, baina musikarientzat bai.
zorionak Diana Kroll, gaurko egunez jaio zen kanadiar piano jotzaile eta jazz abeslaria. Buah. Why be shy? Let's fall in love, why shouldn't we fall in love? Our hearts are made for it, let's take a chance. Why be afraid of it? I'll tell you why. Let's close our eyes and make our own paradise. Little we know of it, still we can try to make it go right. Fariba, abeslari hitzarekin hasi behar duzu, baina uste dut abeslari hau Diana Kroll gaur saioan behin baino gehiagotan hitz egingo dugula, entzungo dugula, eta Saramagotaz ere zertxobait egingo du Saramagorekin, bale? Perfecto. Ba, abeslari batetik bestera, gaurko gunez, aurkeztu ban Paul McCartney, Paul is Life diska. Oh. Diska hori, ez omen da musikariaren onena, Paul McCartneyrena. Bob Dylan diskoa ez bezala, gaurko bezala, alegia, gaurko egunez aurkeztu zuena. Askoren usetan bere disko txarrena zen, eta esaten dute Dylan bera ere disko kaleratzearen aurka zegoela, baina disketxe aldatu zen tarte txiki baterako, eta disketxeak egin zion zrast, hola, arrapazak, eta kaleratu zuen Dylan, eta egia esan, musikaria berak ez du gehiegi maite. Zenbat botere duen zerak, diruak. Txin, txin, txin. Day in the night, deep in the night, I can't get me back. I hear my as I fight. I see it in your lips, I knew it in your eyes. When I feel your love, and I feel no sin, I came and ease your heart, I call your name. What good to me? What can I do to fall in love? To fall in love? To fall in love with you? Eske Dylanen ilusio maila klasikoarekin orain pixkat berak egiten baduzu, holako gauzak gertatzen dira. Ez da gozarreza. Bueno, Fariba, diruan utzi dugu zenbat botere duen, diruak. Ja, diru kontuetaz asko zekien adibidez Herb Abramson estatu batuarrak. Gaurko egunez jaio zen New Yorken musikaren munduko enpresa gizona zen, hainbat disketxetako goi-kargua be izan zen. Berak sortu zuen Atlantic Records. Atlantic Records disketxeak argitaratu zuen Stephen Stillsen bakarkako lehen lana. 1970ko azaroaren 16an, gaurko egunez. Crosby, Still, Nash & Young taldeak arrakasta handia zuen, eta taldekide bakoitzak bakarkako diska bat argitaratzea erabaki zuten. Disko horretakoa da abesti hau. Go Back Home edo Itzuli etxera. Think I'll go back home. I think I'll go back home. I think I'll go back home. Back where I belong. Think I'll go back home. Bale, nire bat zein nola zanitza? Itzuli etxera. Etzaizu zer okurritzen. Bai, etxean bakarrik filma gaurko egunez estrenatu zen 1980 urtean Chris Columbusek zuzenduta eta Macaulay Culkinek antzeztua. McAllister familia porretara joan zen eta Kevin txikia etxean ahaztuta utzi zuten. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Ze fan mota zea Goiuri. Gabonetan ikusi behar dan pelikula egiteko bat da. Bueno. Ze hitzakin hasi behar dut? Ahaztuta zunden. Trump. Ahaztuta uzten dute berriro, etxean bakarrik bi filman.
Baina, bueno, bigarren honetan New Yorken, Kevin Plaza hotelera joaten da, eta badakizue zeinekin topatzen denan? Donald Trumpekin. Ai, ama. Eitan? Bai, hor Plaza hoteleko sarreran, eta Kevin txikiak galdera bat iten dio, eta, bueno, Donaldrek erantzun, baina, bueno, hortxe, Donald Trumpek, Ameriketako estatu batuetako hauteskundeetan, iruzurra egon dela esaten jarraitzen du. Baina gaur, gure goizeko seiretan, I won the election, hauteskundeak irabazi dituen idatzi dut Twitterren. Bueno, venga, nahikoa, ez de Trumpekin jarraitu nahi, plantu iten dut. Bai, hoi da ez dakizula nola jarraitu. Ja, Inigo, igual galdu izu, ez da galtzaile etxu esara. Baina, bueno, ze animatu za pixkat? Bueno, pixkat, bai, bakizu zerk animatu nauen? Zer? Tzizu kontatuko, baina pixkat animatu niz. Bueno, hau hasi baino ez da, gaur Durangoko azokari buruz hitz egingo dugu eta Gerediaga elkarteko izaskun Jakuriagak aurtengo azoka azalduko dozku. Fronte Polisarioak gerra egoera ezarri zuen herenegun Mendebaldeko Saharan Marokok suetena urratu baitzuen ostiralean. Sahara Euskadi mugimenduko Leire San Salvadorrek egoera azalduko digu. Eta astrenero bezala, Nora Oteiza izango dugu gurean. Txakurren inguruan komunikazioari buruz hariko gara, eta txakurrek dei egitean zergatik ez duten jaramonik egiten azalduko digu. Baina, bueno, Elisabet Olaskoagarekin hasiko dugu saioa, Sexu tantrikoari buruz asko ikasiko dugu gaur. Beno, has gaitezen azaroak 16 ditu gaur, eta astelenea da. Hello, our friends. Nikki Dry daukagu hor Twitchen bestaldean. Hey. Hello, this is not La Casa de Papel. No worries. No. Baina, igual egingo digu, nola, Goiuriko sondoak ingelesez, nik euskeraz esplikatuko diot Nick Dry, eta zuk itzulpena egingo duzu, Goiuri. Vale. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, gaur azaroak 16 ditu, astelena da zoritxarrez, baina bagoaz aurrera! Zuekin Faribasikan! Arratsaldeon! Goiuri ez eiza! Kaixo! Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio. Dagoeneko badugu Elisabet Olaskoagan bestaldean. Elisabet, buruarekin egiduzu. Entzuten gaituzu orain? Uste dut ez gaituela entzuten oraindik. Beno, hori, bigarren kafea aste ardela arratsaleko 4 eta 12 minutu. Naiz eta astelena izan, badugu zer kontatua eta zertaz aritua gaurko saio honetan. Ongi etorri guztioi eta segituan gara zuekin. Goiurik astelena eta astea gure estudian hasiko du. Zazian hobeto etxean edo estudioan? Estudian hobeto. Badakizu zergatik? Zeba? Etxearen modukoa delako estudio. Feels like home. Diana Krallen kantu dezela. Bai, ze polita. Zuek badakizue telesaien inguruan eta horrelako gauzetaz. Zer dugu guk La Casa de Papelekin alderatzeko? Ez dakit. Ni itziarit ino zain guapa naiz. Hombre, gehiago. Ze polita. Dudabarik. Nick Dry, Twitchetik aizago galdetzen, ingelesez galdetzen digu. Kaixo jende, zertaz ari zaretizketan, itzein ote dezakezu ingelesez, pixkat kanpo sentitzen naiz, Google Translate-inek bere denbora hartzen du, can you guys talk slower? We could. Bai, saiatuko gara, polikiago. Hi Nick, how you doing?
Where are you from? Atxaldeon nik, Let us know. Feel left out. this is not la casa de papel, hori garbi daukau. No. Ai. Ez. Baina, this is not la casa de papel, but it feels like home. That's true. Yes, Oh. it does. So long. If you knew how I wanted Izaten honik eta batxori, Brian, da, ez? beste kanadiar bat. Hombre. Di kanadiar hemen jota fuegon. my life Oh. the way you've done. Ba, maite duten tartean murgilduko gara, gaurko 84. saio honi hasiera emateko. Datorren aste artean 100 beteko ditugu. Wow. Ez da Biribila. makala. Wow. Baka gogoa. Baina ez dakigu, zerbait egingo dugun, zerbait berezi antolatuko ote dugun, bai, ez? Ez. Bai, egingo dugu. Ez dakit. Ba... Sorpresa! you are so... Weird. Yeah. Agur! Corona weird. Zein da zure maite duta, Fariba, barkatu, nik beti Sheikan esaten dut, baina lehenko baten Sheikan. entzun izun Sheikan esaten, ez da? Shihan, bai. Sheikan. Jota, nola ez diazu zuzendu orain arte? Bastakit, asko Shihan esaten nabielako, eta igual oitu gana, zo bai. Fariba Sheikan, Sheikan. zein da zure Sheikan? Baina ez da, H-ekin, J-ekin, idatzi ez, ahoskatu nola da, Han. Sheikan, Sheikan, Bai, J lodia, J euskaldun lodia. Suabetxoa. Xoa, xoa, Aspiratuagoa. Sheikan. Bai. Sheikan. Zein da zure maite duta, Fariba? Nire maite duta da, gauez ditugun amets erotikoak eramaten gaituzten orgasmoak. Wow. Bai, oso sakonak dielako eta horrez dagoelako inungo trabarik eta inungo lotxarik, ez inungo zerrik, da guztiz plenoak dielako. Oh. Bai, Wow. jakielako zer falta. Ejakielako esan dunean beste zerbait ulertu. Bai. Eta ez zerrik esan duen zerrik ulertu jot nik, así que ya está. bera. Hitz joko bat egin dut nahi barik. Bueno, ba, gaueko orgasmoiek. Wow. Nik espaldi ez dut horrelakorik izan. Ez que nik aste honetan izan ditut pare bat, orduan ba... Wow. Aztuta naukan. Zer zan, olako sentsazioa. Nei gaur gauean askoz goza tristoka pasa zait. Niona mesten esan dut txorrada da, tametxean enez goatzen zertzan, eta parrezka siniz. Eta parrorekin esnatu naiz, eta jarraitu dut esna parrezka tonto ez zela. Baina tristea ez da. Bueno, tristea ez baino nahi egon un... Bai, hobeto. Bestela. Bai. Feels like home. Goiuri ezeizaren maite dut azin da? Bainuontziak. Bainuontziak. Bai, asko maite ditut. Eta aurrekon, denboraz justu nebien, etzera bat dutxa azkar bat. Eta dutxa azkarra bilakatu zen, bainuontzin, ez dakizen denboa, lasai, liburu batekin. Bai. Eta esan hau, ze gozada, ze Gintonika, plazera. bai. Ez, nuken gintonik, Ez. ez. Bai, bainuntziarekin ibarrana da, nik uste aurrikuspen lan ona. Ja, Ze gero, bainuntzi barruan zaudela esatezu, oaintxe txokolate pixkat, ja. edo oaintxe garagardo bat, edo Bai. oaintxe eta hortik ateratzea. Ez, ondo pentsatu behar Bai, da. ondo pentsatu behar da. Bai, estrategikoki. Eta behar da, maitxo txiki bat edo zerbait ondoan gauzak usteko. Frigorifiko txiki bat bainuen igual, ez? Ez da gidoan, besterako, neska. Frigorifikoa ez, baina... Baina maitxo bat maitxo gauzak txiki utzi bat. alizateko, ez? Baina esken nik, bueno, bai. Oso ondo. Bai, horreko espen pixkatekin. Nada. Nik, izatez, ez dut ulertzen ze moda dagoen oraintxe hotelak bainuntzirik ez izateko. Eskerrik asko. Baina hotel bat ordaintzeko aitzaki bakarra bainuntzia da. Bueno, aitzaki bakarra ez, baina... Bueno, claro, noski goiuri, zuk plan izango zenuke eta orduan tira, baina esanet bestela. Baina nik ez dut ulertzen, ez. Eta hotel berritan, eta berritze dituzte, eta bainera kentzei jote, ez, oso gaizki. Bai. Eta gero, holako publizitate hau, publizitate inozu hau, 24 ordutan bainera kendu eta dutxa jarriko dizugu, baina, a ber. Eti kontrako nahi da. Zuri zeinek esan dizu nik bainuntziak kendu nahi dudanik. Kontrakoa. Bai, eta Kendu jozu horri bainera eta karri nire jarri. Bai, nik ulertzaket jende helduak behar izatea Bai. arazo arkitektonikoak edo oztopo arkitektonikoak bidetik kentzea. Nego goan dut, etxean nik, planoan edo, buruan, ez? Bainera jarri nahi nuenean aipatu jendei da. Bainera jarri bazu, mundu guztiari da kentzen. Bueno, Aizu? baina mundu guztiari da kentzen, izango da, hori, publizia jarraitzen dezuelako, baina bainera ez ziegen du behar. Eta bainera jarri zenun? Bueno, eski, handia gainera. Bueno. Hola, luze sartzeko modukoa. Ze ondo. Bintzako.
Edo 3. Hiru ez dut inoiz probatu. Si al rayo Nire maite duta kontra esankorra da. Maite dudalako, ez da egin maite ditudan, baino kontra esanei ere batzutan toki egin martzaielako gurean, ez? Eta nik badut alako kontra esana gauza askorekin, baino bereziki egun hauetan, bueno, lehen aipatu du eta gerora sakonduko dugu gai honen inguruan, baino Frente Polisarioak eta Sahararre herriak, errepublikak, bueno, alako gerra deklarazioa egin duelako, Suetena pikutara joan da, Marokok gergerateko pasabidean, Mauritaniatik Saharako lurralde berreskuratuetara, lurralde libreetara, dagoen pasabide hortan izan direnez, Marokoren hainbat ekintzen ondorioz, Frente Polisarioak jakinarazi zuen, erantzun behar zuela eta erantzun hori eman behar zuela. Eta kontrasanak sortzen dizkit, konturatu garerako asteburuan zehar, batean urtetako Sueten hori pikutara joan dela, eta Saharar gazteak ari direla Fronte Polisarioari bere burua eskaintzen borrokarako, momentuz bat dirudi militarren esku geratzen ari dela, naiz eta Fronte Polisarioan edo Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoaren indar militarrak ere nahiko zibilak bat direla, eta azken finean zereginik ez duen lurralde batean, desertuan galduta dagoen hainbat eta hainbat jenderen artean eginkizunak gutxi direla, eta askok Fronte Polisarioarentzat edo militarrentzat lan egiten dutela besterik ezean zerbait egitearren. Eta kontrasanak sortzen dizkit, badaukadalako nire barruan antimilitarista eta gatazkatik ies behar luken alako kontzientzia bat, eta aldi berean sentitzen dudalako Sahararrentzat bide bakarra ere hauxe dela. Inork ez duela beraien egoeragatik ez ere egiteko intentziorik non eta egoera ez den desorekatzen. Eta desoreka hori sortu da, eta aldi berean beldurra sortzen dit. Badakidelako, galtzeko ere asko dagoela jokoan. Gero sakonduko dugu guztionen inguruan, aipatu bezala gurean izango dugulako Sahara Euskadi mugimenduko Leire San Salvador, eta berak Euskadiko Fronte Polisarioaren delegatuak emandako informazioaren arabera egingo dugu alako analisia, baina badirudi, hildakoak egiten sortzen hasiak direla gatazka horretan, informazio askorik ere ez daukagu, Maroko kukatu egiten du, Fronte Polisarioak edo Saharako gobernuak horixe espero du. Azken ordutan Argeliako presidentziatik edo iritsirako jarrerek gerran babesa adieraztea, eta batean konturatzen naiz, kontraesan hortaz, alako postpuntu bat piztu didala jakiteak egoera konponbiderako hasiera pausoak eman dituela, eta aldi berean hori gerra bitartez gertatuko dela. Eta kontraesan horietan nabil, eta ez dakit maite dudan edo ez baino. Badu tokia guregan ere kontraesanek ez. Y el hombre es solo palabras. Se hace viejo cuando sale el sol y la vida que se escapa. ¿En qué vale está tu corazón? Eta kontraesanak alde batera utzita murgildu barra daukagu, poliki, guk ere sexualitatearen tartean, Elisabet Olaskoaga dagoeneko bai dugu, etxetik baina gurean, Elisabet Olaskoaga arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon, kostata gaur. Ez da beti erraza izaten elkar komunikatzea, baina tira, lortu dugu orain gontan ere. Beraz, ongi etorri gurera, sexu tantrikoaz, hitz egin behar dugula aurreratu dugu, baina zer da sexu tantrikoaz? Uste dut bakoitzak buruan holako erreferentziaren badugula, horreko saioan ere aipatu zenuen zerbait. Zer da sexu tantrikoa, nondik abietuko gara?
Bueno, ez da erraza, Ez da erraza. Baina, bueno, azteko, ez da sexu tantrikoa. No? Tantra da filosofia bat, bizitzeko modu bat. Eta hor barruan, sexualitatea baita ere dago, baina berez, sexualitatea da bizitzeko modu bat, non sexualitatea ez daukatzen. Eta dago integratuta dalako holistikoa. Eta hartzen du persona bere osotasunean, ez? Eta sexualitatea arlo garrantzitsu bat da, eta filosofia barruan behitzen diogu energia vitala dela. Eta energia horri esker jaioko gara. Energia hori mugitzen denean, eta elkartzen zarenean beste batekin energiak topatzen direnean, bizitza ere sortu leike. Baina berez, sexualitatearekin hemen okzidenten, daukagun tabuarekin, gaiarekin, hartzen du kutsu eta pixu garrantzitsu hori sexualitatea. Baina berez, ez da sexualitaterako teknika da. Da, gehien bat, no mente, gogoa, gure pentsakera guzti hau, denbora guztian dagoena lanean, baretu, gelditu, eta ikasteko erlajatzen. Eta hortarako teknika batzuk. Arnaza, dantza, gorputzara joateko burutik jeisteko. Batez ere, horrela pixkat esplikatuta. Presentzia izango da oso garrantzitsua, eta energia mugitzea gorputzean ere bai. Presentzia, energia maskulinoa, eta energia mugitzea, energia femeninoa. Ulertu duzu zer? Bai. Gutxi gora bera. Gaur da lehenengo eguna, eta gaur da oinarrizko kontzeptua azaltzeko eguna. Hori da, ez? Pixkanaka, nik usteak aso bisaio beharko ditugula. Hori da. Eta tantra ez da bat, ez da? Tantra bat baino gehiago daude. Bai, yoga bezala, gaur egun daudela yoga ezberdinak, baita ere tantra ezberdinak, batez ere tantra gorria deitzen diote, sexualitatea baita ere prest dagoena lantzeko, eta tarranta txuria, ez da joaten sexualitatea lantzera. Baina, tantra behintzat helburua hori da. Presente egotea, gorputza habitatzea, eta, teknika batzuk, hori lortzeko. Apurret pentsatzeari ustea, ez? Bai, pentsakerak egiten diguna denbora guztian da, presentetik joatea, ies egitea. Beti pentsakera egongo da, edo etorkizunean, edo aintzinean. Baina ez daude inoiz orain eta hemen. Orduan, ikasi behar da baita ere, orain eta hemen egoten. Eta horretarako tantrikoa praktikatu behar da? Hori beti sexualitatean komenigarria da. Porque ez bazaude orain eta hemen ze gaizki, ez? Bizitzea. Orduan, gero eta gehiago ikasten badozu, orain eta hemen egoten, zure gorputzea habitatzea, burutik, urrunduta, sentsazioetan, zure pertzezioetan, sexualitatea beti aberatzagoa izango da. Eta eguneroko bizitza bai, ez? Noski. Danatarako balio du. Adibidez umeak oso argi dago, berai badakite presente egoten. Ikusten dituzu hemen hondartzan, gaztelu bat egiten hondarrarekin, eta hortan dago, ez dauka beste gauza buruan. Baina guk askotan, edo zer gauza egiten ari garera, gaude beste leku batian, eta beste 1000 gauzetan. Bai. Arrazoi, bai. Eta horre, Elisabet, ez da egit, tantra, edo sexu tantrikoa, ez da egit zuzen edo oker, baina lotzen da, ez, gure sinismenetan
retentzioarekin, orgasmoa baztertu eta atzeratzearekin, hori horrela da, lotura hori benetan egin behar da edo ez? Bueno, gertatzen dara da, estitatzen ari bazara, energia mugitzen ari dalako, eta estitatzen ari zara, eta gure txakra lehenengoa dana, genitala, kargatzen denean, daukazu bi aukera. Edo bultzatu orgasmora iristeko, kontrakzioaren bidez, edo erlajatu. Eta erlajatzen badozu, ez daterako, eta energia guzti hori gorputzatik mugituko da. Eta kargatzen zara. Deskargatu beharrean. Orduan... Ze batera egin duten Goiun eta Faribak egin berriro? Bi da hiru. Ze polita gaina afinatuta. Bueno, gu tensio asko ditugu gorputzean. Helburua baita ere da gorputza erlajatua eta bizitza erlajatu batera ematea. Eta arnazarekin ere bai gure zelula guztiak biziagoak mantentzea. Horregatik energia hori kargatzen badugu gorputz osoa, energetiko biziko gara, presentzia horretin dana intensoagoa, ez? Pixkat bizitza pasatu beharrean horrela, egongo dira olatuak. Eta, bueno, politagoa uste dut, ez? Noski. Eta presak alde batera utzita, presi gabe. Hori da. Slow sex. Slow sex, oso da. Denbora hartu, disfrutatzeko, eta, bueno, arratzalde osoa daukagula, arratzalde osoa ondo pasatzeko, zure gorputza sentitzeko, eta baita ere intimitatea. Hori nahi badugu, beste persona batekin lortu, presente balin bagaude, asko intimoa izango da. Aurreko nargaitzkanokin komentatzen genuen, slow food, slow fotografi eta idazkera slow baitan. Slow literature. Slow literature. Slow writing, oain hemendik aldarrikatze dugu, slow sex. Bai, gauzak poliki, ez? Egia da, hor sortu dugula, ez? Presaka gauzak egiteko joera hori, eta hortik kontramugimendu bat, ez? Gastronomia motela edo denborarekin eginiko gastronomia, edo gozatutako gastronomia, denborarekin egindako argazkigintza, denborarekin egindako literatura, edo argaitzek esaten zuen, ez? Gure buruari inposatu behar diogu idazleok denboraren luxua. Eta, esango nuke, sexua bizi dugunok, alegia, sexualitatea bizi dugun denok, nik uste denok garela, ez? Uste dut, umeetatik helduenetara, Elisabet, sexualitatea bere horretan bizi dela, ez? Gorputzak bizi du, ez? Denok inposatu beharko geniokela gure buruari denboraren luxua, ez? Hori da. Eta askotan ze gaizki egiten dugu, ez? Goizean goiz altxatu, korriketan lanera, ordu pilo bat lanian, etxetik kanpo, erosketak etxea garbitu, mila gauza ditugu egiteko, kiroldegira ez dakitze, eta pelikula bukatu denean gauean, ordu sexual harremana. Ja gaudenian lertutak. Ordu gogo gutxikin, venga, askar bukatu eta 8 ordu, 7 ordu lo egiteko. Alderantziz. Dan alderantziz. Hau da mundua. Bai, alderantzizko mundu, bai. Aipatzen ari ziren guzti horretan, meditazioa ere torri zait burura, Elisabet. Oso garrantzitsua. Badirudi, akaso norbaiti arraro egingo zaio pentsatzea meditazioan abiatutako sexu harreman bat izatea, baina izan daiteke oso plan ona, ez? Eta sexu tantrikoaz edo sexualitate tantrikoaz ari bagara, abia puntu bezala izan daiteke, ez? Noski, tantran askotan, harreman sexuala azteko ez da behar estitazioa. Eta azten zarenean arnasten, eta zure energia kargatzen, eta parean daukasuna zure bikotea gauza bera egiten badu, energia hori jungo da mugitzen, eta sortuko da agian estitazioa, eta orgasmoak eta nahi dozuna, baina ez da zergatik estitatu behar azteko sexual harremana. Gauza da, elkarrekin egotea, elkarrekin konpartitzea.
eta gertatzen dana, onartu. Nik uste dut hitz klabe bat tantran da onarpena. Jo, bai, hasi zaila dan bi pertsonan arteko sexu harremanaz ari naiz. Bi pertsona sintonia bardinean egotea, ez? Hori arnasketak egiten du. Beraz, Eta batera, hasten garenean arnasten, zuk hasieran jungo zea zure ritmoan, eta ni nerian. Baina daramagunean denboratxo bat, bata bestearen aurrean, arnasten, gertatzen da magia eta bat egiten du arnasa. Eta orduan, erritmo berdina askotan hartzen dugu eta elkarketa ematen da. eta horria kontaktu fisikoa hasten da. Pizkanaka, ez? Bai, gertaleke. Edo kontakto fisikoa lehenagotik ere bai, badaude postura, bikote heterosexuala badin bada, alda baita ere, sakila sartu bajinan, eta hor egon arnasten, eta energia mugitzen bada, mugituko da. Ez bada mugitzen, pasatzen dugu denbora bat hor elkarrekin, arnasten, begietara begira, goxo-goxo, beste gauza konpartitzen, ez? Zagian barregurua. Eta horrela relajatzen zarenean, eta horrela irekitzen zarenean, ez dakit, izan leike bai tristurak ateratzea, edo traumaren bat ateratzea, edo batean negarra eragitea, edo... Bai. Claro, azkenean asko expuesto jartzen gara, ez? Oso vulnerable agertzen gara hor, Usten ga ikusten, eta beste ere bai, usten da ikusten, eta hor askotan, blokeoren bat balin badago nun baiten, gertaleike askatzea, eta negarra izaten da modu bat askatzeko hori. Baina hori oso ona da, eta gainera gelditzen zea gero, erregina bezala. Agian, mugitzen energia daukazu, dantza egiteko gogoa. Egun hortan dantzatzen da. Osea, esoaz ez da ere helburu batekin. Momentuan energiak eramaten dizun lekura, hori onartu, eta hori bizitu, eta errespetatu, ez? Eta hori da igual daukagun mito nagusia, ez da? Pentsatze dula sexu tantrikoa dela helburu finko badaukala, eta... Asko gorde gero bat ikaragarrizkoa lortzeko, ez? Hoi da. Eta guztiz kontrakoa da, helbururik ez daukan filosofia bat. Bai. Eta onarpenaren barruan, akaso Elixabet, onartu datorrela, ez da? Hori da. Bai. Orain eta hemen. Nik esan dizuet, gaur asko ikasi behar genula sexu tantrikoa buruz. Ez dut gezurrik esaten. Gezurrik ez da gire esaten duzun, baina dena egia ez dut esaten. Ez da dila entzulea gehiegi fiatu. Beno, beraz, Elixabet, labur bilduz proposa genezake, entzuten ari zaigun jendeari. Hau, nik esango nuke, bikotean egin daitekela, baita bakarrik ere. Bai, Presentzen hartu. Arnasketaren bidez, zuk aldozu, badaude hemen teknikak gero nola arnastu eta, baina helburu bat, tantra dauka helburu nagusi bat, dala iluminatzea, Buda bihurtzea, baina konektatzea, sexua eta maitasuna. Lehenengo txakra da genitala eta laugarrena maitasuna. Orduan, sexualitatea, gorputza, karnala hori, eta maitasuna, espiritualitatea, konektatzea, sexualitatea eta maitasuna. Eta hori, arnasten, visualizatzen, egin leike. Ez zu bakarrik. Mugitzen dozu zure energia. Lehenengoa beste batekin egin baino lehen norberak egin behar du beria. Eta bigarren da hirugarren txakra zein dira? Lehenengoa hori da. Genitala
kanpoko genitala. Bigarrena izango da gure barruko genitala. Hirugarrena dago ja xilborratik gora, eta hori ja, hirugarren genitala da boterearena, autoestimarena, eta laugarrena bihotzean maitasunarena. Gero hemen dago kreatibitatea ere bai, eta bigarrena eta bosgarrena elkarturik daude, bigarrenean ere bai guk kreatibitatea handia daukagu, ez bakarrik gure proiektuak, baita ere bizitza emateko, umea horrengo dugu, gero seigarrena daukagu, hemen nola jartzen dute Indian puntito gorria, hori da seigarrena, eta gero zazpigarrena hemen goian. Eta horiek dira, zazpi txakra nagusia. Claro, hor ataskoa balin badago, energia ezin da ondo pasa. Beti pasako da zeozer, baina garrantzitsua da, txakrak ere bai irekiak egotea eta landu behar da. Zenbat atasko lehenengo eta laugarrenan arten, askotan. Bai, hor dago atasko nagusia. Eta guk lehenengoan pillo, ja bakarrik genitalarekin daukagun tabua eta hori landu behar da. Horregatik nik uste dut askotan dagoela erlazionatua sexualitatearekin, tantrasexualitatea lehenengo txakra landu behar dalako desente, eta ja nastu egiten gara. Elixabet Olaskoaga agurtu egingo dugu, ez da egin, nik uste tantraren inguruan arraitu dezakegula atorren astean lasai izketan, gehiago sakontzen, akaso proposa ditzakegu Elixabet entzulentzat alako, ez dakit, esperientziak idatu xamarrak, ez, meditazioarekin astapen txiki bat nola egin, edo zen musika izan daiteken egokia, aromaterapia ere hor murgiote dezakegun, inziensoak edo esentzia batzuk badira, Faribarekin ere aipatu genituen, lortzen dutenak akaso egoera erosoago bat, goxoago bat, eta hortik abiatuta autoezagutza hortan murgiltzea. Gainera, gero txakrak lantzeko, baita ere, txakra bakoitza, kolore batekin dijoa, musika nota batekin, organo vital batekin, gauzasko... Beraz, kromoterapia ere sar dezakegu, aromaterapia, kromoterapia. Badatorren astean, beraz, Elixabet Olaskoarekin, tantra bi. Eske, 2.0 esan barnu, baina, ez baiota, ez? Tantra bigarren atala, hola, txorra da. Bigarren tantra. Bigarren tantra. Bigarren kafea, bigarren tantra. Ondo da, bigarren tantra. Laizter Durangoko azokaren inguran aritu behar dugu. Gero eta horbilago dago aurten hain ezberdin izango den hori, eta euskal kulturarentzat hain ikonikoa den aste edo aste zati horri paso emateko, bururatu zait, abesti bat oso ondo lotzen duena. Leno, Elixabetek aipatu du, beti afalosteko gaueko nekean murgiltzen garela sexuan, eta gertatzen dira horrengo kantuak azaltzen dituen bezalako egoerak. Entzun ondo letra, Elixabet, agurtuko zaitugu, baina entzun mesedez, Iñaki Aurreko Etxeak idatzitako letra dau, Mikel Urdengarinek abesten du arrastu umela, eta uste dut gustoko izango duzula, horrengoan kontatuko diguzu, gustatzen zaizun ala ez, baina horrekin murgilduko gara, ondo baderitzuzu, horrengo tartean, Durango azokara begira jarriko gara eta. Eskerrik asko, Elixabet. Zuei, senarra dator barrura, joaren joaz Laizter hartu du aziak helmuga. Gero betiko ohitura, nekea eta logura, azken musu bat aztu ostean seko geratu da. Naiz bakarrik nauen utzi, kulerorik ez du jantzi, setu ezak tentaldiari ezin dio eutxi. Lengoa zen horren gutxi, trenetik zergatik heitxi, gozamenaren geltokiraino ez bada iritsi.
Beina itzuloan sartuta, samurtasunaren punta, atzamarraren eskutan dago helburu arrunta. Orgasmoraino pausuka, eraman beharra nauka, alboko pendoi artega horrek ezin izan duta. Sumendiaren epela, berotzen doan bezala, izaretara bideratzen da arrasto umela. Hau bai harreman fidela, sexusko autonovela, laztan bakoitzak bere txikia nasetzen hauela. Igurtzi baten ostean, hurrengoaren eskea, gozamensuak astera doaz nire hankartean. Tardara luze batean, murgildu naiz papatean, ta sekretua ezin izan dut gorde isilpean. Asperenak salaturik, albokoak eskaturik, lasai gizona ez baita izan ametsa besterik. Ondoren isil-isilik, buelta erdia emanik, loak hartu nau irribarretxu ta kulero barik. Loak hartu nau irribarretxu ta kulero barik. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratian, ez zaizue gertatzen igual, norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Ba, begira, hau ez dugu mikrofonotik kanpo hitz egin, baina egia problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau kaixo, aserra rasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naiz irratiko gazetaria. Ze bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinera esaten baduzu, hau kaixo egunon, asierra rasti naiz irratiko gazetaria. Esaten du, ez pixkat iztotela edo zarela. Hau euskaldun berria da. Kaixo, asierra rasti naiz irratikoa. Naiz irratikoa. Ni zautzen du tipo bat, deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am, esate zen. Eta irakasleak esate zion. Oh my god! A ber, ez dezu ulertu. A ber, igual ez dezu ulertu zu. Nire izena I am da. Bai. Asteburuko aria. Larunbat eta igandetan goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Foto zaharrak begiratzen, guziok gaude, denok kaste. Iadaztu dugun zerbait. Rafa Ruedari garantzuten, Rueda deitu duko da Mungiarraren lan berria kolektiboaren eskutik aurtik kaleratuko dena. 4 egun barru, gitarra, hotza, elektronika eta literatura ozartzen ditu portu kantuz osatutako bere bakarkako 6. lan luze honek. Eta bertan, Inge Muller, Joseba Sarrin handia Inigo Astiz, Orgel Logde, Mari Luz Esteban, Josu Goikoetxea eta Elena Olaberen testuak musikatu ditu. Jon Agirrezabalaga lana izan duko izan artistikoan, grabaketan eta elektroniken arduran binuko Eltubre estudioetan, eta hau dautzi digun lehen lana. Lan horren, 6. lan horren, lehen aurrera pikantua.
Azaroaren 20an kaleratu eta beste euskal egile askok bezala, Durangoko azokan salgai izan erakutsi euskal publikoarekin elkarbanatu. Hori izango zuen helburu, baina uste dut Fari Durangoko azokak hortzen baduela formato berezi xamarra eta segituan aztertuko duguna. Baina hori azaldu horretik uste dute bere antolatzaileen historian edo ibilian jardunean zertxo bain murgildu behar dugu, ezta? Bai, Durangoko azokaren atzien dago Gerediaga elkartea. Izan ere Gerediaga elkarteak atera zuen, edo izan zen lehenengo jardunaldia, lehenengoetariko bat, Durangoko azoka. Halare, 1975ko ekainaren 7an sinatu zituzten Gerediaga elkarteko estatutoak. Eta Bizkaian administratu zen lehenengo kultur elkartea izan zen. Eta helburu nagusitzat eukan euskal kulturari merezi duen balorea ematea eta ondareetan ere pixka bat nabigatzea eta ondare kultural hori, euskal ondare kulturala mantentzea. Izan ere, diktadura garaian herri mugimendu askoren aterpea izan zen elkarte honek zigurtatzen zuen nolabait kultura mantentzen jarraitzea eta legezko babesat ere ematea. Gau eskolak ere bat ziren, antzerki taldeak, herrietako jai batzordeak. Eta Gerediaga elkarteak Durangoko azokaz gain beste egitasmo batzuk ere aurrera daramatza, adibidez Astola aldizkaria, Artzai Txakur txapelketa, espatadantzari parkatu eguna, Durangoko bombardaketa deitzen den jardunaldi bat bebai, Merioaren ibilbidea eta dokumentategia, 1985an sortutena. Eta, esan dugun bezala, aurton, 55. Durangoko azoka ospatuko da, izan ere, aurton usteot diferenteena eta izango dela, presentziala eskalatu izango. Eta, horren atzen esan dugun moduen, Gerediaga erakundea dau, azoka euskal liburu eta diska nobedadeak kaleratzeko sortu zen ekimen honen atzean. Hasiera baten 12 estan jarri ziela ez dakizuen ala ez, 12, orain izango dien gehiuri igual 100 batetik gorakoa izango da ez. Eta euskal kultura aktibitate elkargune nagusietarikoa da, edo nagusien dala esango geunke. Horretarako gaur geugaz dekogu Izaskun Eiakuriagak, eta Durangoko eta Kalduko eskuetan zelakoa izango da, aurtongo Durangoko azoka excepcional edo extraordinario hau, ez? Desberdin izango da, ospatuko da. Izaskun Eiakuriagari ongitoren marko diogu, Izaskun, arratsaldeon. Arratsaldeon dan hori. Aipatzen ari zen Fari ez, ospatzekoa hori, ospatuko dela izango dugula, baina, aurrez ere, bagenekien eta imagina genezaken hortengo Durangoko azoka ezberdin izango dela, eta euskal kulturaren bilgune izan baina bildu urtero bezala ezkarela bilduko. Ezberdina izango da zuek esan duzu, ezta? Osasun egoera honek alan derrigortuta berrasmatu egin behar izan dugu azoka, egia esan utzetik azoka bat antolatzea lez izan da, izaten dabil, ondino, darabilgun guzti hau ez. Gu hasi ginen azoka normal bat antolatzen, urtarrilean, behin gabonetako oporrak amaitutakoan, eta azoka, iazko azokan badakizue erakusmaiak eta barriztu egin genituela, eta dapro egitasmoa barria ipini gendula, eta haren hausnarketak eta barria egin gendune aretik zer errepikatu eta zer hobetu behar zen, da horren hausnarketan ibili ginela eta bateko eta besteko bilerak egiten gabizela, derrepentean koronavirusa agertu zen, gure bizitzan, eta dana hankaz gora jarri gintuen, ezta.
Eta orduan, otzailetik, martzotik, etxean sartu gintuztenetik, ibili gara, 3-4 azoka diferente diseinatzen. Eta bat diseinatuta auki, da derrepente egoera aldatzen zen, da orduan hori albo batera itzi da beste batega sartzen ginean, eta izaten da bilondino ere, ze ez dakigu, Durangoko azokako datetan, abenduaren 4 eta 8 zer pasauko dan, nun egongo garen, ze egoeratan egongo garen, ez? Eta orduan izan da dana, eta izaten da bildana, denpora guztian, ez dakit, improvisatu baino gehiago, montaña rusa batena. Improvisatzen, bai, gauza batzuetan improvisatzen, da beste batzuetan, zabiz, denpora guztian planifikatzen, eta planifikatu duzuna, planifikatzen, eta beste planifikazio baten sartzen, eta momentu batzuetan, gogorra izaten dabil aurtengo antolakuntza. Gogorra, beste alde batetik, badeuko bere txispatxoa badeuko, txispa bat baino gehiago esan genukenik, ze horrepe, noberari be, ez dakit, biztu egiten zaitu, eta alerta egotea egiten zaitu, eta aurten egia esan, lantaldean nik esango nuke inoz baino gehiago ikasi dugula, eta edozein pausu aurrera emoteko edo planifikatzeko, 50.000 personari, jenteri, aholku eskatu, zuke ez dakizunetik dakienari pregunteu, eta bai, izan da gogorra izaten da bai. Entzuten ari ginen, lehenago Mikel Urdangaien kantuzar bat, ondoren entzun dugu. Beste kantu, Lierren teloia entzuten ari ginen, eta oraintxe Bulego taldearen kantu bat. Gainera Bulego laizteri izango da gurean akustikoan, bigarren kafean, baina guztiak ere, azken bi hauek behintzat, topa daitezke, Durangoko azokaren Spotifyko playlistean, edo zerrenda hortan, nobedadeak dagoeneko bertan txertatzen azizareterako, eta horrek, zer pentsatu eman dizaguke, azokan topatuko dugunaren inguruan. Irudin euskal produkzioa izaskun geldosiago zegoela, zalantzak zeudela, diskoak kaleratzeko unerik onenak ez zirela, baina bapatean, bim, bam, bum, konturatu gara, lan asko zegoela hor gordeta eta ari direla, ez dakit urtero legez, baina behintzat maila handiarekin kaleratzen, ez? Bai, datuak ez daukada sondino eskuetan, ze orain dabiz azokan parte hartzeko izena eman dabenak, orain dabiz euren katalogoa sartzen. Eta orduan ez daukada solan datu errealak ez daukadaz eta ez dakit esaten, baina bai impresioa da gupe zalantza handiak geunkazen ia zenbaterainoko usta egongo zan 2020an eta konturatu gara edo behintzat ikusten gabizena da egon badagoala, sorkuntza hortxe egon dela eta akaso batzuepai atzeratu egin dabe eta baten batzuek SB-en atarako aurtengorako pentsatuta eukiena, baina badago, nobedadeak egongo dira eta bat baino gehiago. Eta lehen, aipatu dugu, aurtengo azoka oso diferentea izango dela da, presentziala ez dela egongo, baina bai eta ez. Hau da, salerosketa bera, erakusmaiak eta ez ditugu izango. Durangora, paseoan joan eta estanetatik aurrera eta ibilteko aukerarik ez da egongo, hori guzti hori online egin beharko dugu, Durangoko azoka.eus webunean, baina Durangon, bertan, 2 espazio izango dugu. Ez dugu gure izan albo batera itzi, aurrez aurreko ekintzak, kultur ekintzak edo disko eta liburuen aurkezpenak. Eta orduan, ez dakiguna da lehen esan dutzu dana, gaur-gaurkoz, Durango, Iurreta, Isurtza eta badinokoak bakarrik etorri ahal izango litzakez, Durangon antolatuko duguzan 2 espazioetan izango diran kultur ekitaldiak aurrez aurre ikustera. Hau da, Plateruenean izango dira diskoen aurkezpenak eta Landakon, baten batzuek galdetu dauzko eta baina Landakon zer egongo da? Landako utzik egongo da, ez, Landako beteta egongo da. Landakon egongo da batetik Durangoko azoka.eus online denda horren atzekalde guztia Landakon egongo da, hau da, biltegi handi bat izango da Landako, eta logistika guztia, enoa esaten hau da, etxeetara eta
atari baten gehienok erabili duguna egunen baten erosketak egiteko, ez noa esaten bere izena, baina zue pentsau hori berori, baina Euskal Liburu eta disko, egutegi, agenda, jostailu eta danen biltegi handi bat izango da. Eta logistika handakon. Bapatean izaskun irakureagia, aipatu du nahi ez duzun plataforman horri, zilegizkotasuna emango dio, logistikoki antegotasun hartuko duen horrek, ikaragarrizko zilegizkotasun hartuko du euskal kulturaren bidalketa zentru neuralgiko ikaragarria bihurtuko delako landako, ez? Ondo ulertu bada. Bai, holan txiki izango da, bai. Katalogoan euren liburu eta diskoak sartu da bezenak, abenduaren batetik abenduaren laura bitartean, biltegi horretara materiala ekarten etorri beharko dira, gu material hori ordenatzen, eta gero ja prestatzen, abenduaren lautik aurrera, etorri leiteke esan eskariei erantzuteko. Hau da, bertan izango doguz liburu eta diskoak, eta bertan enpaketatuko doguz, eta bertatik urtengo dira Euskal Herriko etxeetara paketeak, eta espero daigun pakete asko bidaltzea. Eta gero, landakon bertan, hori alde batetik, baina beste, hori alde batean izango da, beste aldean izango da areto bat, antzoki bat diseinatu dugu. Eta areto antzoki horretan izango dira mahai inguruak, idazleen solasaldiak, umeentzako liburu aurkezpenak, badago hor sorpresaren bat, sortzaile batzueri enkarguz taupadaren inguruan lantxoren bat enkargatu deutzagu. Hori guzti hori orain ezin jotzuet gauza handirik esan, azaroaren 26-rako prestatuta daukagu bertan Durangotik streamingez eskainiko dugun programa guzti horren prentzaurrekoa azaroaren 26an eskainiko deutzuegu eta antxeia zehetasun guztiak. Bueno, eta hortongoan espazio fizikorik ez dauen espazio virtual baten egongo gara murgildute, espazioa berez virtuala izango da. Horrek esan nahi du katalogoa handiagoa izango dela, edo horrek artista atkori bebai erraztu indotzie euren burue ezagutaraztie. Bai, izena emoteko orduan, bai konturatu gara jente gehiagok emon dauela izena. Hau da, behar bada, estan baten alokairua ordaintzeko zailtasunak eukidauan horrek aukera eukidauela, ze ia etxake zer kostetan eurtengo asokan parte hartzea. Hau da, guk parte hartze gaitik ez dutzegu kobretan. Guk sortzaileei edo parte hartzen dabenei kobrauko deutzagu saltzen dabenaren arabera. Hau da, saldutakoaren araberakoa izango da, Gerediaga elkarteari ordainduko deutziena, eta izango da, batez be, logistika guztia eta kudeak eta gastu bat guk horreri aurre egin ahal izateko, ez dugu aurre egingo ordainduko dabenarekin, baina, pixkat iruditzen jakun, hori kustuena, aurten behintzat guk esfortzu hori egin ahal izan dugu, babesle diferentek euren diru laguntzak eta euren babesa mantendu egin deuskuelako. Orduan, horreri esker, guk parte hartzen dabenari, iaia doakoa emon deutzagu parte hartzea. Eukingo daben gastua izango da, Durangora etorri beharko dabela euren materiala ekarten, eta gero materiala erretiretan bebai. Eta gero, saldutakoaren 12% da, pentsatu duguna, guk horregaz geratzea, batez be, webgune barri bate antolatu behar izan dugulako, eta, logistika emoten dago ez, baina landako gunean antolatuko dugun logistika guzti horrek atzean lan handia dauko, eta kostu bat dauko horrek, eta, kostu horreri aurre egiteko, pizkat pentsetan gendun, porcentaje bat, saltzen danaren porcentaje bat, gu geratzea edo hori kobratzea. Baina orain amaitea, zer nahi duzun nigandik. Esan zer nahi duzun nigandik. Zekrestu nahi duzun nigandik. Ahora ari gara entzuten, bari nahi kainakaien kantua, nobeda digisa, ez dakit. Regaitoi feminista, ez? Deitzen otzo. Beste gauzatxu bat, erosketak egiteko epie bardina izango da, hau da, normalen abenduaren lautik 8 izaten da egun horietan, ez?
aurton be goikuguneko horiek izango die, edo online izaterakoan erosteko epea luzatuko duzue. Hau da, egun horietatik kanpo be erosteko aukeri egongo da. Durangoko azoka.eus plataforman abenduaren 4tik 8 bostegunerako plataforma sortu dugu guk. Ze Gerediaga elkartea irabazi asmobako elkarte bata, guk zerbitzu bat emotea gura dugu, eta iruditzen gero Durangoko azokaren, ez dakizelan esan, bustana edo, Euskal Herriko liburu dendetan luzatu leitekela. Eta guk dei hori egingo dugu. Durangoko azoka behin amaitzen denean, Euskal Herrian badago makinatxo bat liburu denda, eta liburu denda horretan eskuratu leiteke Durangoko azokan egon leiteken material asko eta asko, eta horregaitik ibili ginen, pentsatzen, aurretik arinago zabaldu edo atzetik luzatu, baina urtea amaitu gurako geunke aurtengo Durangoko azokaren kontu guztiak ja itzita daukaguzala, nahiko urte gogorra izaten dabil, eta badinotzuet. Gerediaga elkartearen helburua ez da Durangoko azokarekin etekina ataratea edo dirua irabaztea, irabazi asmobako elkarte bat gara. Orduan guk gure funtzioa horrek 5 egunetan beteko dugu, Euskal sortzaile askoren plataforma eta eskaparate eta plaza izaten jarraitu gura dugu, modu diferente baten, egoerara moldatuta, eta hortik aurrera nik uste dut sortuko dirala plazak, espero dut, plazak sortzea, eta liburu dendape hortxe dagoz, eta liburu dendetara be, joan beharko gineke Euskal sortzaileen liburu, disko, eta bestelakoak topetan, eta erosten gainera gabonak gain-gainean izango duguz bai, eta nik uste dut opari polita izan litekela aurten kultur sortzaile baten lan hori eskuratu eta hori batak besteari oparitzea. Beraz, 4tik 8 azoka plataforman 4tik 8. Eta batek inoz, zalantza be sortu da, eta zelan topatuko dugu, estanak zelan, argitaletzeka izango da, antolatuta gongo da, bera denda virtuala, ez liburuka, hau da, liburuek eukingo dabe, liburuek, diskoek, izenburuek eukingo dabe euren protagonismoa. Ez tozue, ez da joan beharko txalapartaren edo susaren edo ez dakit Ibai Zabal argitaletzera, ez. Liburuak edo izenburuak aurkituko dozuez portadan, hau da, gure Durangoko azoka.eusen portadan, eta gero hortik sartu izango sari dendara, eta gero bakotxak dendan aurkitu izango dau, aurkibide bat egongo da, bilatzaile bat egongo da, bilatu izango dozue izenburuka, egileka, estiloka, bilatzeko aukera diferenteak eskainiko dauzu. Inor pentsa lezake hau abantaila badala, denok pasa ditugulako buelta batzuk Durangoko azokan, bilatu nahi genuen liburu edo diska edo estan horren bila eta baina horrek ere batzuen bira abantaila, kirola egiten zen Durangon eta egiten jarraituko dugu noski, baina hortzen ezingo du beste hortetakoen giroan edo moduan izan, baina gertatuko da, ateratzen baketa martxan beraz, 18 egun falta dira, abenduaren 4tik 8 Durangoko azoka 2020 Durangoko azoka hori izan dezagun, eta ordura arte orainik nobedade asko izango dira orkesteko, gauz asko baieztatzeko, Bai. Nola bizi gaitezken ere noski ordura arte alda daiteke eta horrek akaso orainik azken orduko aldaketatxoren bat edo sorlezake, baina edozein kasutan jakin badakigu aurtengo Durangoko azoka bestelakoa izango dela eta espero dezagun bestelako izate horretan eta bizi ditugun garaia betan kulturarekiko hainbat pertsonek egin duten atxikimendu hortan eta ulertuz kulturak inoiz baino gehiago behar gaituela ere, inoizko Durango azokarik arrakastatxoena izan da dira behintzat artisten interesei begira, ze konsumitzailontzako Durangon elkartzea polita da, eta hori faltan botako dugu. Uste dut hori garbi daukagula, ez? Nik uste baietz. Emaitza ona izan ez gero, urrengo urteetan aukera mantenduko zeunkie, hau da, betiko azokarekin elkar bizitzan azoka virtual lau bai mantenduko zeunkie. Milioiaren galdera dagoeneko. Askok egin duzko hori galdera hori eta ez daukagu erantzunik. Lehenengo aurtengoa ikusiko dugu, ez dakigu zelan erantzungo dagoen jenteak,
prebizio bat egiten be ez dakigu, benetan, zenbaki bat eskatu deusku eta dani paser ez dakit, ez dakit esaten bez, zenbategaz konformatuko nintzaken, ez dakit esaten zer izango da arrakasta da zer ez dan izango. Ez daukagu konparatzekorik beste ekimenik ez daukagu gainera, orduan da pixkat, danak ondo urten daiela, jenteak erosi daiela eta etxera fatxada zeldu daitezela paketiek ezer apurtu barik, eta horregaz ni konformetan az. Eta datorren urtean, datorren urtean ez dakigu fisikoa egin ahal izango dugun be. Enoa esateni egongo garienik fisikoki bez, ez dakigu. Orduan, azoka amaitzen danean aztertuko dugu bai, eta esperientziak ondo urten badau, barrutipe zelan bizi izan dugun, eta ez bakarrik kanpora behirakoa, barruan lanean ibili gara nope, ondo urtetan badaudanak, segaitik ez dugu errepikatuko, ikusiko dugu. Baina ez noa esaten, bai, datorren urtean egongo da online denda. Badazpadan ez noa esaten, ziurtzat ez dut emongo ezer, ze da ziurgabetasunezko mundu baten bizi gara momentu honetan inoz baino gehiago gainera. Ulertzen dugu hori, eta eskertzen dizugu gurean tarte hartu izana, Izaskun Ejakuriaga bustintza, 18 egun esan da bezala, atzera zenbaketan martxan, egun handia iristeko Euskal Kultura. Adi egon, Adi egon, aste honetan nobedade batzuk iragarriko doguz, eta nik uste dut jentari, nik esango nuke gustatuko jak esan nobedadeak izango dirala. Bigarren kafean naiz irratien eman dugu adia puntua, adia izango gara urrengo 18 egunetan, eta baita azokantzear ere gertatzen diren aldaketan, nobedade eta berrikuntza guzti horiei. Izaskun Ejakuriaga bustintzan mila esker, eta laster arte oraindik akasi izango gara eta datozen astetan harremanetan. Zeuei eskerrak. Gero arte. Esker, agur. Entzun dugu Teloia, entzun dugu Bulegoren kantu bat, entzun dugu Kaina Kaien ez dakit, edo Paulin eta Julieten borrokatu eta eman Izaroren laguntzarekin horre kantuan, eta entzuten ari gara gure tik ere igaro zen Raitz badakit kantuarekin, bagoaz aurrera eta segituan txakurren inguruan hitz egin behar. Bakit eta beste batean milak egun pasatzen direnean urdinduko zait neri ilea eta zuri orbainak azalean ondoan zaudela bakean erea taskatuko dizut ukitzeko gorputza bai Bakit Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. Micro agora! I'll be there for you. I'll be there for you. Despelotin moment eta guzti! I'll be there for you. Bigarren kafearen estudion horrelako gozak gertatzen dira, abesti bat jartzen dugu, eta denak gora egiten dugu, bla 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 blau!
You burned your breakfast so far, things are going great. I'll be there for you, han izango naiz zuretzat, eta saldi honi zentzu asko emateko aukera badago. Eta uste dut Nora Oteizak gaur abestia eskatu duenean, zera, txakurren gan jarri duela horrela fokoa, eta esan duela, noski. Txakurra omen da gizakion lagunik onena, eta alata goziz ere batzutan ez dugu lertzen zergatik guk deitu eta kasurik egiten ez diguten. Inoiz gertatuko zitzaizuen txakurrari deitu eta txakurrak horrelako sentsazioa ematea, ez da? Paso doblea. Jaramonik egin ez egitea. Ba, Norarekin hortaz hitz egingo dugu. Asko arduratzen omen gaituen zerbait delako. Uste dut bai, orokorrean txakur jabei arduratzen dien zerbait dela, edo txakurra izan duen orori arduratzen diola txakurrak jaramonik ez egitea, baina horratzean azalpenik ere egongo da, edo lanketarik egiteko aukera. Nora Oteiz, arratsaldeon. Ui, mikroarekin ja hasi naiz, gauzak egiten, itxoin. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, you beat the most, even though you hear. I'll be there. Fariba eta Goiuri on fire daude. Eta orain bai Nora Oteiz atxaldean. Bai hona emateu, abesti honek, atxaldeon. Arratsaldeon ora. Zuk txakurrari jartzen dizu kantua, jarri duzu? Ez diota kantu hau jarri txakurrari, baina... Zai, txakurretaz hitz egin dugu hemen aromaterapiaz eta oso askotaz eta musikoterapia egiten alduzu txakurrekin? Guk ez dugu egiten, baina bai egiten da, musikoterapia ere. Venga, ba, etxekoran jarriko digun hori, musikoterapia egiten duen norbait fitxatu eta gure erakartzea. Bai, askotan horrelakoetan erronka izaten da, euskalduna behar du izan, euskeraz kontatu barrizkigu gauzak, ez dizkizuegu lanak erraza jartzen, baina, moldatzen zarete. Trebiak zarete gauzoetan. Saiatuko gea, a ber. Bueno, txakurrari deitu eta kasurik egin ez. Hortxe hasten da arazoa. Ez da egita arazoa den, edo zer den. Baina jabe askorentzat arazoa izaten da, ez? Bai, bueno, abesti hau jarri dut edo proposatu de jartzea, ze azkenen ez, I will wait there for you, ez? Azkenen zure zain egongo naiz horrez, eta, bueno, barroi hona daukagunean eta laguna ditugunean, ez, hor gaude, ez? Behar dutenarentzako edo deitzen gaituztenean hor daude. Hortaz, bueno, txakurrekin batzuetan orduan zergatik ez da hau pasatzen, ez? Azkenean guk pentsatzen dugu txakurra pertsonen lagunik onena dela, ez? Animali munduan edo izakiak ez diren animalien munduan, eta aldi berean horrelako arazoak ditugu. Eta, bueno, pixka bat aztertu nahi nun hau zuekin. Bueno, nahi bi hankatako lagunek baita batzutan deitu teziatek aso egiten. Edo ez dizu telefono hartzen. Ui ba. Baia. Erlazioa aztertu barko da orduen Goiuri edo. Bai, bale. Etxeko lanak. Bai, bueno, orduan aurreko demoraldiko azkeneko programan hitz egin gendun txakurraren komunikazioaren inguruan. Eta bueno, hola, pintzelatxo bat emateko, ez, gogoratuz, ez, nola komunikatzen diren txakurrak, eta txakurrak komunikatzen dira espresio korporalaren bitartez, eta, bueno, fenomenologiaren bitartez azkenean, bai, ahotsaren doinua, noiz hitz egiten diogun, nola hitz egiten diogun, bai, eta gure gorputza. Eta gu nola komunikatzen gera batez ere, edo behintzat, konstienteki ze komunikazio iristen zaigu gehien bat, izaten da ahosko komunikazioa, bai, orduan. Hemen, bai, izaten dugu batzutan talka bat beraiekin, ze guk beraiei ahotsez hitz egiten digu, eta beraiek guri, beste modu ezberdin batean, bai, txakurrak ez dira guri zaunkaka hasten zerbait eskatzeko edo zerbait esateko normalean, bai. Gero bat daude momentu batzutan baietz, baina normalean ez, bai, orduan. Hemen da lehenengo talkatxoa aurki dezakeguna, bai? Eta gero, bueno, pixkat, pentsatu dut, aztertzea, ze pasatzen den txakurren garapen bakoitzean, bai, eta ze behar dituzten beraiek, eta ze lotura daukan honek deiarekin, bai? Ze normalean, txakurkumeak dituztenak, esango genuke 2 hilabetatik, 4 hilabete esaten diate, joiten du kasu pila bat, deitzen diot, etortzen da, nerekin dago, kalean arazorik ez, oso ondo deitzen diogunean, eta bar. Eta, bueno, adin hortan pasatzen dena da, ez direla,
batere autonomoak. Osea, direla erabat dependienteak, gu gerala guztiz beraien erreferenteak eta gaina bildurra daukatela guregatik aldentze horrekin ze oso txikiak dira eta ez dakite nola kudeatu egunerokoan pasatzen zezkien gauzak orduan daude gure oso gain. Ume txikiekin berdina pasatzen da. Baina pixkanaka autonomoak izaten joten dira. Eta zer pasatzen da, autonomizatze hortan munduak interes gehiago sortzen zaizkiola beraiei. Eta orduan, etxean pasatzen dituzte ordu asko, gurekin pasatzen dituzte ordu asko, eta kalera ateratzen dira, eta esaten dute, oakala. Zenbat gauza. Ateratzen naiz, eta batean konturatzen naiz, daudela usaiak, eta konturatzen naiz, daudela beste txakurrak, eta konturatzen naiz, denda bateko ate bat zabaltzen denean, etortzen zaitela janari usaia, eta joneet investigatzea, eta horrelako gauzak. Eta jabea, interesantea, Eta, karo, horrelako, sartzen dira mundu batean, ingurunea beraientzako da oso absorbentea, eta orduan, momentu hortan guk deitzen diogu, eta, karo, entzuten digute, baina horren beste goza interesgarri daude, ez? Eta gurekin horren beste denbora pasatzen dute, bazkenean gu ez gehala horren interesgarria momentu horietan. Baina ez kaso egin nahi ez digutelako, baizik eta momentu hortan beraien beharrak eramaten duztelako munduarekin horrelako erlazioak izatea ikasteko. Eta guk hau ez dakigu, eta orduan guk insistetzen dugu pila bat beraiei deitzen. Gero, nerabezaroaren aurreko etapan, hau izango litzake, nerabezareko aurreko etapa hau izango litzake, eta gero, etortzen zaie nerabezaroa, eta nerabezaroan hormonak hasten dira, fil, bai? Eta orduan, usaiak izaten dute beste dimensio bat, ezberdina, bai, besten pixak, besten kakak, eta horrelako gauzak, bai, eta gero emeak zeloan sartzen dira, bat baldin badago, beste interes batzu piztu zaizkie, arrei berdin, bai, eta orduan, egoten dira oso mundu hontan sartuta, bai, eta oraindik ere ateratzen ari dira beste etapa horretatik, gogo asko txakurrekin jolasteko, asko zentratzen dira beste txakurrengan, eta guk deitzen diegunean, normalean ez digute kasurik egiten, bai. Eta ze pasatzen zaigu guri orduan? Frustrazioa. Tristura, frustrazioa, lotxa ere, Imaginatu, zu parke baten zure txakurra ditzen, jabe guztik hor, eta ez dizuk asoiten. Eta ez daukagu. Jabe klase da. Eta gaina normalen izaten da, eske txakurra beti kaso egin behar dizu, nik esango dizut nola egin behar dizun txakurrarekin, zenik nire txakurrari horrela erakutsi nion, eta begira ze emaitzak izan dituen, eta bar, eta askotan lotxa pasatzen dugu. Zainzun, nire kasuan, adibidez nire txakurrarekin, nire txakurrari jatea gustatzen zaio asko. Eta janaria, oraina horrekin ez daukagu inungo arazori, akordio batzutara iritxea, baino leno deitzen genion, eta, karo, etzan etortzen. Eta etzan etortzen, eta jutezan bizilagunak ogia mateziolako, eta gudeika eta txakurra etzan etortzen. Horrek, sentitzen zu hori, lotxa hori, frustrazio hori ez, besteak ze pentsatuko duen hori, eta usten dut horrek asko afektatzen digula azkenean, ez? Ez degulako oso ondo ulertzen hor zer pasatzen ari den. Eta, gauza guzti horiek pasatzen zaizkigu guri burutikan, bai? Eta hemen askotan, zerretzen geha beraiekin, eta ez dakigu oso ondo zer egin edo nola egin. Jabe askok deitzen diate horrelako arazoekin, bai? Eta itzain nahiko nuke empatiataz, empatia bakizute zer da empatia? Bai. Zer da empatia? Oso garri izan dugu. Bestearen tokian jartzea, ez? Edo bestea nola senti daiteken gure lekuan jartzea edo, ez? Oida, izatea gaitasuna bestearen lekuan jartzeko, ulertzeko ze pasatzen ari zaion besteari, ez? Hori da, empatia hori da. Hau, guk badego empatia, txakurrek badute empatia, gaina, daukate zer ikusia neurona espejo deitutako neurona batzuekin, orduan, horiek txakurrak ere badituzte. Oiek die, hau zabalka egin arazen diguten neurona berdinak? Dena bai, empatia. Ni saiatu nahi, etzan egiazko arrausi bat. Empatia daukate txakurrekiko edo gurekiko baita? Normalea, txakurrek daukate empatia gurekiko, beste espeziekiko, bai, empatikoak dira. Orokorrean empatikoak dira beraiek. Bai. Eta, empatia gaina izan da bai guk eta bai beste espeziek aratu duten zerbait, bizirauteagatik, bai, ze azkenean, bizirauteko, nik zulertzen bazaitut, zu ni ulertzen banazu, azkenean elkar lagundu gaitezke, bai? Orduan, empatia izan da, garapenarekin bat, etorri den zerbait, eta ematen duenez, neurona hauek jundira garatzen ere honekin bat, bai?
ze pasatzen da, naiz eta neuron hauek izan, batzuk empatikoagoak direla, edo garela besteak baino, bai? Batzuk empatia gehiago garatzen dugu, beste batzuk gutxiago. Eta zertan oinarritzen da empatiaren garapen hori? Esperientziak, adibidez, esperientzia gehiago baldin badituzu, azkenean erresagoa da, ez? Esperientzia konpartitzea, edo esperientzia antzekoak izatea bestearekin. Bai, orduan, nik 10 esperientzia izan baldin baditut eta zuk 2, zu empatikoagoa izango zera nerekin 2 esperientzietan, baina beste 8 ez, ikasun gehiago izango dituzu, bai? Orduan, geroz eta esperientzia gehiago, geroz eta empatia, hoi da, gehiago gara ezakegu, eta azkenean sensazio antzekoak izan ditzakegu, eta bida, pasa zaita, ni berdina pasa ditzaiten, bai? Eta hemen lortzen dugu hau ulertzea, bai? Txakurrekin berdina da, bai? Esperientziak empatikoagoak egiten dituzte edo ez, referentzi gehiago dituzte edo ez, eta beste alde batetikan empatikoagoak era ulertzen ditugunean gauzak. Ez baldin baditugu gaiak ulertzen edo gauzak ulertzen, ezin dugu horren empatikoak izan, azkenean hor erortzen gara simplismoetan askotan, ez? Orduan, garrantzitsua da ere, bai? Orduan, gaiara bueltatuz, nire ikuspuntutikan asko pasatzen dena da, empatia hau ez daukagula txakurrekiko, ez ditugulako beraiekiko gauzak ezagutzen, edo beraien beharrak ez, edo garapeneko etapetaz hitz egiten dugunean guk ezakigu daudela etapa batzuk nuntxakurrak ez duten horren beste interes guregatikan, eta ja planteatzen dugu hau arazo bat bezala, eta orduan asko frustratzen gea, asarretzen gea, eta orduan hemen ze pasatzen da, baskotan gure arteko eta txakurren arteko erlazioa, mindu egiten dela pixka bat, bai? Orduan, garrantzitsua da, empatikoak izatea, eta pentsatzea, ea zer ari dan hemen pasatzen, edo ea txakurrak hemen ze behar duen, bai? Bai, ez, edo nik gaztean nintzenean, bai, gurasoekin berdina egiten nuen. Pentsata, bai, eurek igual. Empatia. Ada Madrinak idatzi du, ez, txakurren ideika hasten garela sargento bagina bezala, etortzeko nea ja. Bai, hau izango litzake urrengo gauza, ez, aztertzeko zergatik usten dezute, ez direla etortzen deitzen diogunean. Esan dugu, ez? Alde batetik hando dela, ez? Beste estimulo batzuk interesgarriagoa. Beste estimulo batzuk interesgarriagoa direlako, eta zer gauza gehiago egin ditzakegu txakurra gure gana. Dei horrek txakurrarengan sortzen duelako asoziazio negatibo bat, horrelako zerbait? Adibidez. Askotan bronka botatzeko deitzen diegulako, eta orduan gero nahi dugunean, etorri, kolegi, joango horrela pasatzea, berak ez du distingitzen gure deia zein den, ez? Bronka botatzekoa edo roi honean gaudenarena. Bai, askotan pasatzen da hori, ez? Esaten diote jabe asko, eske ditzen dio bere izenarekin eta ez da etortzen. Baina esaten diotenean tori goxoki bat, orduan etortzen da. Esaten diot, orduan hemen ze pasatzen ari da, ez? Zergatik izenarekin ez, eta goxoki bat emango diozura esaten diozunean, orduan bai, ez? Etortzen da. Azkenean hori, ze asoziazio egiten ditugun deiakin, noiz eta zertarako. Ze truko da goiurui? Txakurrai goxoki izena jartzea. Nire txakurra goxoki izan. Listo? Bere izenakin ez bali badator, baina goxoki erantzunen bali badator. Nik uste hor arazoa da, hola, zure kasuan goiuri. Zuk txakurrak berez jango zenituzke, hola, berorretan goxoki izena jarrita, igual jan astuko zina kompleto. Bueno, guk arrazoitakoren bat eman dugu, gehiago egongo dira. Arazoak izan ditzake txakurrak bestelakoak, edo ez dakit. Bai, Ada Madrinek esan duen bezala ere, askotan ez dakit pentsatzen dugu, ez dakit militarrak bezala hitz egin behar dugula beraiekin, eta etorri, eta eseri, eta geldi hor. Eta oiz, ez dakit nondikan datorkigun egia esan. Bueno, guraso benoiz baititze egin dozko horrela. Baita. Torri honak ja, nik izatutelako. Bai. Jan, nik izatutelako. Ja, hor kanpoan txakur bat zaunkaka da, Bai. Zuten duzue? Bai. Ai, ni galdera badaukat. Esango juriz. Txakurrek, zuk igual txakur bat adoptatzezu, eta izen badauka txakur horrek momentu hortan, eta zuk izena aldatu nahi diozu. Ohitu behar da bere izen berri horta. Nik hortan usten dut beraiek oso ondo ulertzen dutela, izen aldaketa hori. Bai. Nik usten dut egiten dutela klaka segituan. Bai. Hori da nire sensazioa. Igual, agian batzuri gehiago kostatzen zaie, baina orokorrean bai. Bai, segituan. Beraz, jabe berriarekin edo asoziatzen dute izen hori. Bai, eske azkenean beraien gana zuzentzen ganean beti hitz hori azaltzen da, ez? Eta tonu konkretu batean eta emaitza konkretu batekin orduan usten dut segituan egiten dutela aldaketa hori. Gaina usten dut, egia ez baldin bada ere denak berdin ditzen diogula txakurrei, bai, erabiltzen ditugula agian tono oso antzekoak, orduan bereiek hitzak bereizten, baina fenomenologia, ez? Hizkuntzaren fenomenologia bai nabaritzen dute, bai, orduan
erlazioa sortzen da segituan, hori usten dut behintzat. Bai? Entzuleak dio, da Madrinek gure egoarekin zer ikusia daukan nire ustez. Badugu. Bai. Bueno, ego oso gai sakona eta komplexua da, baina zan daiteke hortik ere ez. Bai. Non baita agindu behar hori, txakurraren gainetik egon behar hori. Eta... Bai, baina hori berri noni joa reflexio hortara, gure lagunik onena baldin badia zertarako erabiltzen ditugu. Osea, ze pasatzen da gauza guztiekin eretzako reflexio sakona da hori, ez? Ez dugu pentsatzen hortan, baino bai. Eta leno, Elik esan duen bezala, ez? Sexuarekin gauzak alderantziz, edo sexu tantrikoarekin, edo gauzak alderantziz egiten ditugula, guzti honekin ere, erikuspuntutikan dena alderantziz egiten dugu. Bai, lasai egon beharrean, begiratu beharrean, lasaitasunakin hartu beharrean gauzak, ez nahi dugu dena orain, dena ja, eta emaitzak ja. Bai, eta hor, hankasartzen dugu, baino barruraino, bai? Orduan, bueno, hori eta lehenoinigok esan duen bezala, hoi ez, bazkenean nondikan etor daiteke ez, txakur batek ez kaso egitea. Balde batetikan daukaz ikusia bere garapen etape konkretu batzutan, bai, orokorrean. Gero daukaz ikusia ere txakurrak arazorik baldin badu, estresatuta baldin badago, edo urduri baldin badago, gu bezala ez, agian daukagu gaude 10.000 gauzetan eta norbaitek zerbait esaten digu eta ez gera gai kasu egiteko. Ez nahi ezin degulako, baizik eta gure ardura beste leku batzuetan daudelako. Orduan lehenengo ardura horiek kendu behar dizkiogu eta gero ja ardura horiek kenduz gero seguraski berak kasu gehiago egingo digu, bai? Eta beste batzuetan daukaz ikusia gure beraiekiko dugun erlazioarekin. Zer erlazio daukagu beraiekin, bai? Erlaziona daukagu, ez daukagu horren erlazio ona, bildurra digute, agian deitu diogulako askotan, irriete egin diogulako, bai, orduan hemen hau dena aztertu beharko litzake, jakiteko nondikan ez digun kaso egiten txakurrak eta ikusi benetan arazo baten, edo garapenarekin zer ikusia duen, edo nondikan datorren, hori landu alizateko, bai. Berriz ere, pixka bat guk aztertu beharko genuke zer eta nola egiten ditugun gauzak beraiekin, bai, ikusteko nondik datorren gure arduratzen gaituen joera hori, ez? Eta nire galdera, eurek gurekiko, hau da, nik deitu izan dotez nire txakurrak larri nahuela, etor zaitez, ja, da gainera nik ez dute nabaritzen ni sufritzen ari naizela, benetan arrisku bat ikusten dodala, edo momentu horretan hor ezin duela egon. Nire gana bueltatu behar dela bai ala bai, arriskuren badauelako, eta nik gaizki pasatzen ari nahizelako. Da niri pasau izan jat, eta eurek ez dute hori nabaritzen, edo eurek gurekiko daukaten... Iaia simultaneoki, zure galdera eta Ada Madrinak galdetu du, baina horrela, gehiago kezkatzen gaitu arrisku egoera bat dagoenean. Zer egin dezakegu arrisku egoera bat badago eta kasurik egiten ez badigu? Kuriosa, batera gertatu. Galdera nik uste Faribarena doblea dela hori, eta ez aldira konturatzen... Ez altzara konturatzen, zatoz! Bai, konturatzen dira, daukazer ikusia ere erlazioarekin, eta adinarekin. Nera bezaroan ez dira horren kontziente, bai, eta beste guztiak asko zaz interes handiago dauka, eta ez dira ardura horretaz konturatzen. Beste alde batetikan egon daitezke oso interes potenteak beraien aldetikan, adibidez zure kasuan podenkoak ziran, ez? Hori, beraien behar hori ez, eizatzeko edo urruntzeko edo, bai, hori daukate oso barneratuta ordunez eta gu larritu beraiek da enfraskatuko balira bezala, ez, egoera batean arrastoa jarraitzen eta orduan ez dira gai kaso egiteko, baino berez erlazioa ondo landuta baldin badago eta ez baldin badituzte horrelako joerak, hori ere landu daiteke esan nahi dizut. Txakurra dituzte joera batzuk guretzako arazotsuak direnak, baino bilatu dezakegu bide bat nun guri arazotsua iruditzen zaigun joera bat elkarrekin konpartzi dezakegun. Eizatzea gustatzen zaizu? Venga, zer nahi ezu jarraitu bagian. Ual luze bat jarri 10 metrotakoaz eta esan guazen, abertze interesatzen zaizu. Eta elkarrekin egiten dugu lan hau. Eta hemen ere orduan ekipo bat sortzen hasten da, bai? Bakarrikan, hori jarri behar degula gure aldetikan eta ulertu behar degula txakurrak ere beharroi dituztela. Eta astegianean horrelako gozak egiten, ja beraien kontzeptua ere aldatzen joten da, kontutan gaituztegu ere, eta nuntza udetzatu zela gaur nerekin, ez, eizatzera, eta hemenago, eta noa. Bai, orduan, pixka bat hori landu behar da. Hori lantzen dugu ere txakur taldeetan. Alde egiten duten txakurrekin, txakur taldeetan sartzen ditugu, txakurrekin erlazionatzen ari dian bitartean, taldearen kontzeptu oso garrantzitsua da beraientzako. Orduan zailagoa da talde batetik alde egitea. Bai, orduan, baditugu txakur batzuk ez dutenak inoiz alde egiten, eta besteak alde egiten dutenak, eta orduan konpensatzen dira. Bai? Eta horrela hasten geha lantzen batez ere, jabearen lasaitasun oso importantea dalako ere, ez? Eta orduan lanketa horiek egiten ditugu, bai? Noski, gero, daukagu tendentzia asko deia lantzeko.
deia, hori goxokiekin edo premiokin edo lantzeko. Hori baino komplexuagoa den zerbait da, bai? Osea, bai landu daiteke eta lasaitasun ematen baldin badigu niri ondo iruditzen zait, baino ahaztu gabe eraiki egin behar dela, bai? Eta kaso berriro asmatu behar dugula. Gure logika egitura guzti hori eta beste modu batera. Lotura biztan. Bai? Berriro asman azazu, temporaren diskaren izena eta kantuarekin agurtuko dugun Nora Oteiza. Bueno, hau ere Durangoko azokan izango da horten, fisikoki bai, baina fisikoki ez. Diskakan egongo dira artistak ez. Eta gure ez, guetxean. Musikaz ari garela, Nora. Gaur bidean jarri dugu, bigarren kafeeko txakurren sekzioa hasteko, txakur jabe trikitilari batek, bigarren kafeko lantaldearekin elkarlanean sortuko duen fandangoa edo trikiti doinua. Ze ondo. Hori ere iritsiko da. Eta entzuten ari bada, txakurrak inetorri, Goiorik badaki zerbait. Nora, uste dut gai honen inguruan besteren batean ere jarri dezakegula, olako oinarriak markatu ditugu, baina gero nola landu eta badago zerbait. Bai, nik uste dut ez digula denbora eman esateko zer eta nola egin, ez? Orduan, baitz egin dezakegu gortaz ere. Jarraituko dugu honi helduta. Eskerrik asko, Nora. Zuei, gero arte. Keep calm and bigarren kafea. Gazte ziren, aske ziren, langile ziren darro zeuden. Gizarte berri bat amesten zuten, berdintasunian sinisten zuten. Guda dantza hasi zenian, etorkizuna jokoan zen. Borondatea soeran zuten, bitartekoak urriak ziren. Borrokarako dei eginez, lehen lerrora joan ziren. Saioaren hasieran aipatu ditugu kontraesanak, antimilitarismoa eta helburu batzuen atiko borroka zilegi dela ustea. Borondatea soberan zuten bitartekoak urriak ziren, eta borrokarako dei eginez lehen lerrora joan ziren. Olexe kantatzen du bide ertzianen kantu honek, gazte ziren, aske ziren, eta akaso alderik nagusiena bigarren zati hortan dator, askeegiak ez direlako. Akaso gudara joateko baina gudari uko egiteko akaso ezein beste. Aipatu dugu, gaur hainbat gazte saharar ari direla euren izena ematen fronte polisarioaren esku, euren gorputza, besoak, oinak, burua, eta indarra, herri baten defentsarako. Eta hortxe gure kontraesanak, baina jakin ere badakigu, akaso beste biderik ere ez dela geratzen, edo hala uste dutela. Ni behintzat gogoan dute lurralde okupatuen Rasdeko ministroarekin duela urte batzuk izandako elkarrezketan nola argitzen zuen gero eta zailagoa zela
gazteak gerratik urrun mantentzea, ez ere zuen herri batek, La Hamadako desertuan galduta eta noraezean eta denbora igarotzen ikusten ari den gazte belaunaldi prestatu batek ez zuela inongo beldurrik gudara joan eta bizitza bertan galtzeko. Eta hori zoriotxarrez edo zorionez eta berriro diot barkatu inkoherentzia honetan murgiluta bagarelako, gertatzen ari da. Duela egun batzuk aipatu genuen, gergerateko pasabidean gatazka piztua zela, bertan Marokok izandako hainbat jarduerak haserretu zutela, fronte polisarioaren eta Saharako Arabiar Republika Demokratikoko gobernua bera, eta jakinarazi zutela erantzuna izango zela eta kontundentzia zindarrez, haren parean izango zela. Eta dagoeneko liskar armatuak hasi dira, suetena amaitu da, eta bertan ez dakit guda hasi dela esan ote daitekeen, baina gudaren hasiera behintzat antzematen da. Leire San Salvador del Valle, Sahara Euskadi mugimenduko kidea daukagu gurekin, Leire, arratsaldeon eta ongitorri bigarren kafera. Kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko hemen, esparru hau zabaltzeagatik. Eskerrak zu izan antzari gabe aipatzen nuen ez dakit gerra hasi dela esan daiteke, badakit zuek zuzenean zaretela harremanetan, fronte polisarioak Euskadin duen delegaritzarekin. Gerra hasi ez dakit, baina mugimendu armatuak, lehenengo liskarrak eta iturriak beti ere, fidagarriak baldin badira, lehenengo biktimak ere gertatzen hasiak direla esan daiteke eta guda hori hasita edo hastear dela, ez da? Ozen esan leike hasi indala. Fronte polisarioak bebai komunikatua izan da zapatuan, eta berez ostiraletik guda hasi izan da. Marokok suetenaren urrak eta jardunetik guda hasi izan zen. Berez, biktimak, fronte polisarioak da geure informazio ofizialena, eta hortaz ulertzen dugu baiet. Liskar armatua jarraitzen dabe arresian zehar, lurralde askatuen aldean, eta hortaz dekogun informazioarekin esan leikegu bizitzak jokoan dauzala. Dakigunez, Marokoko armadairi dagokion bajak dira, baina, guda badau. Aipatu dugu gazteak dagoeneko, Tindufeko kanpalekuetan dauden mutiko gazteak euren borondatez edo ari direla fronte polisarioari, beren gorputza, beren lana, beren gerrarako disposizioa eskaintzen, badirudina da oraindik militarrak ari direla eta bigarren fase batean izango liratekela zibilen parte hartze horiek, baina lehen aipatu dudan bezala badira urteak ez Leire kanpalekuetan gazteek gudarako gose hori edo borrokarako gose hori badutela eta fronte polisarioak urtetan hori kontrolatu, hori mugatu, hori apaldu, hori lasaitu nahi izan duela, gerra hori ekiditearren eta suetenaren alde egitearren, baina iritsi da puntu bat non dena desorekatu eta badirudien horrek oraintxe leku handirik ez duela, ez? Bai, lehenik eta bain eskerrik asko azpimarratzearren armada ez dela zibila. Leku askotan eta komunikabide askotan entzun egin izan dugu gerriak diala eta ez fronte polisarioak bere armada deko eta ofizialki dabe jarduten. Eixe da, Defentsa Ministerioak zabaldu intzula deialdi bat, nun herritarrok apuntaban ziela listan, behar izan ez gero, frontera juteko gudan aritzeko. Ez dakagu jundianik zehazten daben informaziorik, eta berez, ez dauz zibilak gudan parte hartzen. Hala ere, esan dozun bezala, eixe da herriaren kausa bat dala, Sahara herri guztia dauala ados eta honen alde, eta hasieran esan dozun bezala ez da gudaren alde dauzenik. Inork ez dau guda batian parte hartzea, inork ez dau bere herriarentzako guda bat gure, baino 55 urte baino gehiago daramate, errefuxiatu kanpamentu batian Argelian, Tindufen, eta ikusten ari dabena da, nazioarteko komunitatearen axolagabekeria, nazio batuen ezegina, eta Marokoren okupazioari etenik ez dabe ikusten. Orduan, neutzako hau da oihu bat, ez? Nazioarteko komunitateari egiten daben oihua. Ze, ez dabe ikusten beste irten biderik. Eta berez, Saharar herriak bide baketsuak
egiten saiatu die, beti horren alde egondia, beti erreferendumak ospatzea eskatu indabe, eta ez dabe violentziarik aldarrikatzen, eta ez da oso horren alde. Baina egize da, sufrimentu urte pilo bat izan diala, eta ez da biela erantzunik jasotzen. Aipatzen nuen leno Mohamed Lualia Keikek duela urte batzuk jakina hartzen zuela, dagoeneko esaten zuela, ez aipatu dugun, edo zuera esaten ari zinen hori. Gero eta zailagoa dela, gazteria prestatu bat, gazteria ikasitako bat, formakuntza lortu duena, mundu mailan ezagutza duena, dagoeneko internet bitartez munduan gertatzen ari denaz, badakien gazteria bat, inoiz iritsiko ez den nazio batuen onarpen eta erabakien betetze horren zai egon eta hortxe urteak pasatzen ikustea, ez? 45 urte dira, 3 belaunaldi dagoeneko kanpalekuetan jaio direnak, lurralde okupatuetatik urrun, egia da nonbaitetik honek gertatzeko arriskua bazuela, eta orain ikusi beharko dela zer den gertatzen dena, alegia ze posizio hartzen dituzten inguruko herrialdeek, gerra lehen bailen eten, suetena lehen bailen berreskuratu, eta erabaki politikoak hartzeko, eta nazioartean, leire eta uste dut oso garbi utzi behar dela, ez? Nazioartean, aspaldi erabaki zen Sahara herriak autodeterminazio eskubidori bat zuela, eta erreferendum hori egin behartzela, Maroko dela hori egin nahi izan ez duena. Baina hemen, uste dut ez dagoela iritzi edo ideologia kontrajarririk, hau gertatu da, Marokok ez du bete nahi, eta inork ez dion Maroko hori hau betearazi nahi, ez? Claro, ez da moten kontrako adierazpenik dauzenako, ez dago informazioa. Ez zeu dinozu nazio batua, baina askoz gertua dakagu. Espainiako gobernuak blokeo informatibo kristona eroan dago aurrera, 45 urte hauetan. Eta benetan hau on gertatzen da, eta jendeak ez da ulertzen zer gertatzen den, zer da Sahara. Lehen gehoazen berbetan komunikabide batzukin, eta karo, eske, 3 guda dauz on jokatzen. Bat, informazio guda, eta hori, komunikabideetan agerpen ofizialak eta bateratuak eukitzea kriston garrantzia eko, Marokok bebai bere informazioa zelan bideratzen den ikustea eta hor objetiboki saiatzea informazioa herritarroi zabaltzen, gero lurralde okupatuetan, naiz eta Marokok okupatu oraindik ere Saharar herritarrok bizi die, eta lehenik sekaten errepresioa Marokoko poliziaren aldetik on areagotzen ari da. Guda kanpoan, lurralde askatuetan eta arresian zehar, eta lurralde okupatuetan bebai, Sahararrek sufritzen ari da esana, ez da jasangarria. Errepresio hori burtzaketa, eskubide burtzaketa pilo bat ekarri ditu, eta on areagotzen ari dira. Informazio hau ez da kontetan. Orduan, bai, nazioarteko komunitateak erabakizun, ez dau kontraiarririk, ez dau iritzi bat kontraiartzen dana honi. Hau horrela da, deskolonizazio prozesu bat amaitu behar da. Eta deskolonizazio hori amaitzeko erreferenduma ospatu behar da. Hor ez dago eztabaidarik, baina ez da gertatzen. Pentsain behar dugu, zergatik ez da gertatzen. Nun galtzen da informazioa edo, nun dau blokeoa. Horre, azken ordutan jakin dugunaren arabera, leire baino zuek informazio zuzenagoa duzu eta ondo diozun bezala guda informatibo horretan uste dut iturri ofizialetara jotzea dela gure aldetik arduratsuena, Saharar Republika eta Fronte Polisarioa noski, Argeliaren zai daude, badirudi interpreta daiteke, horrela interpretatzen ari dira Argeletik entzun ditugunak, eta entzun ez ditugunak, zisiltasun hori ere interpretatu da, Marokoren jarduerak gaitzetsi, eta balizko Sahararen erreakzioaren aldekoak liratekela. Ez da egiten beste esan daiteken. Ofizialki neustot ezin dela hainbesteik esan, ez? Bueno, neustot ez dakit zertan dagoan nazioarteko komunitatea Argelia gehituta, baina Argelia argi eta garbi utzi hau beti, Sahara herriaren alde dagoela, eta, bueno, eske berez, bakarrak dira zehoz erregin da benak, ez? 45 urte baino gehiago da jarri diabe etxe bat beraientzako bere lurraldean. Berez, Argeliako postura aldekoa dala, uste zalantzarik ez dala sartzen hontan. Alan be, komunikazio indartsuago bat behar dala, bai, baina usteot ez bakarrik Argeliaren partetik. Orokorrean, isiltasun handia dago, eta neu pertsonalki ez dut ulertzen, zeatik, ja daramagu 4 egun. Gudan, liskar armatuak gertatzen.
Eta isiltasuna orokorra da. Beraz, ez dakiz zer dan beharrezkoa erreakzionatzeko. Ahaztu egin ote gara, nik uste askotan aipatu dugula, ez, 45 urtetan Sahararen gatazka eta borroka bizirik mantentzea gauza zaila zela, eta ez dakit, ahazturatik, edo interes politiko tatik gertatzen den gehiago, zuk aipatzen zenun bloke hori, nola 45 urtetan guzti hau isilarazi den eta minoritarismotik ez ari garen askotan Saharar gatazkari buruz hizketan. Berez ez gara gutxi, zorionez, zibilak, herritar zibilak, eta bere alde jokatzen dugunak ez gara gitxi. Sortu indogun Sahara Euskadi mugimenduaren barruan, pilo bat elkarte eta erakunde dauz sartute, talde politikoen onarpena hartxo indogu, beraiek bebai honen alde daude, alan be, zein dan interesa, neutzako argi eta garbi dau, Europar mailan interes bat komertziala dana, errekurtso naturalen inguruan diarduena, eta noski, Espainiako gobernuak interes partikularrak ditu, bai Marokorekin dakan harremanetan, adibidez migrazioa harremanetan, baita sartzen da komertzio horietan, nun errekurtso naturalak Sahararen lurraldetik ateratzen dira, okupatuta dagoan lurraldetik ateratzen dian. Orduan, interes horiek alde zibiletik borrokatzea oso zaila da, zekogu blokeo ikaragarria gainetik. Alan be asko gara eta usteot beraiek gudera junein badira, geu bebai gure guda egin behar dugula hemen, eta gure guda hemen da beraien gatik ahotsa igotzea eta gobernura zuzentzia, eta geure talde politikoei laguntza eskatzea, eta honen aurka alik eta indar gehiagorekin eta alik eta era bateratu batian borrokatzea. Borroka horrekin bat egingo dugu guk ere, askotan esan dugu eta Fari batzu ere kanpalekutan egondakoa zara, uste dut bertan konpromiso bat eskatu badigute, ara hurbildu garen guztioi, zera izan da, daramazu zuekin gure gatazka, daramazu zuekin gure herriaren memoria eta gure herriaren borroka hau, eta eratu. Ez gaituzte inoiz borrokarako deien jarri, baino bai, euren borroka zabaltzeko deien, eta gusaiatuko gara, alik eta, dauzkagun bide guztien bitartez borrokarrekin bat egiten, eta zilegi deritzegun askatasun aspirazio horrekin bat egiten. Uste dut gainera goieri gaur elkarretaratzeak ere deituak badirela, Sahara herriari babes hori eta indar hori helarazteko, ezta? Hoi da, atzoia egontzian, Iruñan, Txestoan, Oreretan, Elorrion, hainbat lekutan, eta gaur, hiru nagusiak izango dira Bilbon Arriagan 7, Hernanin Plaza Berrin 7 eta Donostian Bulebarretik 6. Guztiekin bat egiteko gonbita ere hemendik luzatzen dizuegu, eta esan da bezala, errealitate hori ere bada berrion bat, Sahara Euskadi elkarte horrek batzea, hainbeste ekimen, hainbeste elkarte eta hainbeste Sahara herriaren aldeko indar eta lan, eta zuen indarrak eta gureak ere Leire San Salvador del Valle izan dezala emaitzarik indartsuena, eta ea lortzen dugun nazioartean eskatzen ari garen indar hori ere, erabaki horiek gure borrokaren edo gure oihu txikien bitartez eraginen bate bertan sortzea. Eskerrik asko eta izango gara harremanetan, zuen jardunean animo, esker mila eta erasandakoa. Edozein berri dela eta harremanetan izango gara, Leire. Gustatuko litzaidake egitea deialdi orokorra, zapatuan mugimendutik gure dugu egitea kontzentrazio orokor bat Euskadi mailan. Nun, naiz eta COVID pandemiaren ondorioz mugitzeko askatasuna mugatuta ikustia, zapatuan 12etan ordu berian leku guztisetan Euskadi mailan, kontzentrazioak deitzea, mugimenduak bebai indarra hartzeko eta ikusteko ez gara gitxi. Ez gara bakarrik leku batzutan. Euskadi maila guztian gaudela eta Espainia mailan guztian bebai. Baina, geure mugimendua hontan oinarritzen da eta deialdi horretara gonbidatzen dizuet, danoi, herritar guztioi geure ardura da eta hau.
Larun batean, beraz, azaroaren 21 eguerdiko 12etan, Sahara Euskadi elkarteak edo Sahara Euskadi mugimenduak, hainbat elkarte batzen dituen mugimenduak deituta, elkarretaratze horiek, informazio zehatzagoa noski, bere webunean, sare sozialetan, guk ere noski, jakinaraziko dizuegu zehaztasunez ostiralean, deialdi nagusiak non sortu diren, herriz herri, iriz hiri, bertakotik egin barko dugulako borrokatxo hori ezin du gehiagin mugitu, baina egin ere egin barko dugu. Boren bai, Leire, mila esker eta esandako harremanetan izango gara, larun bateko mugimendu honen inguruan edozein berri balego ere noski, gure gana jo eta tarte hartuko du bigarren kafean. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, ondo izan. أول كثبان جنة ونعيم ليلى ظهرت وبديعة كثبان جنة ونعيم ليلى ظهرت وبديعة. Eta guri agurtzeko orduari izen ari zaigun mugituta, hor barruan pizten dutelako horrelako gauzek min puntu bat, deserosotasun puntu bat, eta amurru puntu bat ere bai. Baina mendi gure besarka da Saharako lagunei, zorionez baditugulako asko, hemen Euskal Herrian direnei, kanpalekuetan direnei, jarjerat inguruan ere izango da baten batakaso, edo zuek izango dituzuen zuleok ere, eta bueno, denok haien ganako daukagun maitasun sentsazio hori ere, helaraztean horri batean gure irrati uinen bitartez. Aziz Abrahimen Abadel Hamada kantu honekin agurtuko dugu, gaurko bigarren saioa, bigarren kafearen 84. saioa, bihar gehiago hemen naiz irratiaren sintonian, izango dugu Juan Ignacio Artxuaga, izango dugu Lur Olaizola, Zinebiko sail ofizialan bere film laburra estreinatu eta leian duen zinema zuzendaria, eta besteen bat goza ere bai. Maitena Salinas izango da gurekin, baita Goiuri ez iza, beraz. Abai, berriz? Bihar arte Goiuri. Bihar arte. Eta zuri Fari bat, datorren astrenera arte. Datorren astrenera arte. Eskerrik asko. Zuei. Entzuleari ere eskerrak nahi baduzue, bihar arratsaldeko 4etan gurekin bigarren kafea naiz irratiaren sintonia. ليلى ظهرت وبديعة أول كذبان جنة ونعيم ليلى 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 ظهرت وبديعة. Keep calm and bigarren kafea.